Gorekin izan gira algarrekin eniten, ordan da tarbexeko ingeneritza eskola bat. Honen ondotik ni izan informatikan, eta informatikan lan egiten ikusi dut pertsona askok, arazoak bazituztela, hien bizkarrean, genetan, zenta posizio biziki txar bat da zuten, hien ordena geloen zinean. Arazo batzu ziren posizioaren aldetik, eta beste batzu ziren sedentarioen aldetik. Ton jakin behar dena da gaur egun pertsona gehienek egunero 7 baino gehiago pasten dituztela jarririk. Hori pixkat larria da gure eguneroko biziarentzat, eta zailtasun asko katen ditugu fisikoki eta ere mentalki. Ordan horregatik pentsatu ditugu produktu gazberdin batzu. Horietan baitugu batzu gure posturaren hobetzeko eta beste batzu xutik izateko eta pasteko xutik posiziotik jarrireko posiziora. Merkatu mailan, lehen da bezik begiratuk dugu zer existiten zen, eta ikusi dugu produktu gehienak etortzen zirena Txainatik eta plastikozkoak zirela. Hori ikusiz, pentsatu dugu pixkat nola egiten algen nuen, hemengoak gira Euskal Herrikoak, eta nahi genuen pixkat entrepresa bat sortu hemen Euskal Herrian. Dena Euskal Herrian erekitzen, gure impact karban delakoa asko murrezten dugu, eta gure produktu guziak egurrez egitea, ongi izateko, garaipen aldetik, egiteko zerbait eko-responsabla zena, eta ona zena gure ingurumenaren zat. Hasi gira 2021ko erdialdean, nire aita eta amaren etxean gure garraian, eta honen ondotik ikusi dugu behar genuela leku gehiago, orduan hemen Arkinovaret etorri gira 2022ko hasieran. Tailer hori Arkinovan duguna gaur egun biziki garrantzitsua zen. Honetan baditugu gure makinak, hemen egiten ditugu prototipo guztiak, eta gure bulegoetan egiten ditugu konzeptzio eta marrazki parteak. Gaur egun, hasten gira gure preseri delakoarekin, lehen produktuak igortzen ditugu gure lehen erosleei, eta Artapini entrepresa batekin, maulen dena, ekin egiten dugu errekuntza guzia. Essentiellement, ce qui est recherché, c'est quelqu'un qui a une commande numérique pour pouvoir travailler des plaques de bois et de réaliser des pièces en série. Et c'est un projet moi, qui m'a de suite plu. Le courant est passé tout de suite. Je veux dire qu'on a vu vraiment qu'il y aurait une collaboration. On a tout mis à plat et puis on fait évoluer le projet en fonction des améliorations qu'il peut apporter, des idées qu'on peut échanger et puis des contraintes techniques pour pouvoir usiner le plus rapidement et avoir un prix très agréable, enfin compétitif, pour qu'il ait une capacité à vendre correcte, quoi. Le principe de écologique, ergonomique et local, c'est vraiment une association d'idées qui est particulièrement intéressante pour moi. Gaur egun ikusten dugu merkatu bat badela honetan. Covidaren ondotik, geroz pertsona gehiagok etxean lan egin dute. Horregatik, bada egiazko merkatu bat pertsona horientzat, eien etxean, eta bada merkatu bat ere entrepresentzat, zenta entrepresenek nahi dituzte eien lankideak berriz eta jarrazi bulegoetarat, baina horrentzat behar dituzte produktu honak eta behar dute behar dituzte bulego honak eien lankide guztiak ongi instalatuak izateko. Guk gure merkatuan gaur egun baditugu eta entrepresak, gehienak direnak eta pertsona guztiak eta horiek baditugu nature dekuberten bidez. Nik bihar ikusi nahi dituzke geroztak jende gehiago ongi instalatuak izatea jen bulegoetan eta beste da gauza bat, niteke ere entrepresak eta produkzio geroztak gehiago egitea Frantzian eta Euskal Herrian.